Erretratatu ditudan artista hauek, hauen burruketako bat bai hori da, ez? Osea, zentsura, biluzitik hasita, denuntziatzen duten injustizia, politika kontserbadoreak, erlijioa, gertasun kanonak, dana hankasgora jartzen dute, ez? Orduan, karo, hauek gauzak oso modu zuzenean, gordinean, kritikatzen dituzte, eta orduan, leku batzutan ez daitezatzen, hauei ahotsa matea. Biluziak oraindik jarraitzen dute izaten arazo bat, jende askotarako harrigarria izan, baina horrela da. Zinemaren industria hori ez, nik uste oraindik edo betidanik ez, oso kontserbadore izan dela, eta karo, dirua ez dagoen tokitan ez, helburu komertzialik gabe egindako pelikulak zailtasuna dakate, sare komertzial batean sartzeko hori, da oso basikoa den zerbait ez.